Gure proiektuak kalea sessions du izen, eta azkenaldian modan jarri den sesio musika formatuak Gipuzkoako kaleetako artistei gerturatzea du helburu, haien lanak ezagutarazteko. Sesion deritzon hauek artista bat hartu eta bideo zein audioan grabatzean datza, ondoren sare sozialetara igo eta jendeak ikusi ahal izateko. Eta honela Gipuzkoako artisten musika ezagutzen ez dituzten entzuletara eramatea dugu helburu. Gu sortu ditugunak hoteleko pasillo eta astensore bat irudite estetikoki, eta koloreak aldatzen dijoazte sesion bakoitzero. Lau bat grabatu ditugu oraingoz, baina urtean zehar 25 grabatzeko intentzia daukagu, ondoren gure sare sozialetara igoko direnak, @kaleasessions, eta denbora eta baliabideak alde edukiz gero, formatu honen baitan beste hainbat gauza esploratzeko intentzia daukagu ere, eta espero dugu laster gure berri edukitzea.